Ajá, eba. Come on, here we go. Kaixo, egunon, Joseba eta familia. Bueno, ni naiz Aitor. Ni Aitor. Eta hemen gaude, Gernika erdietik, sasoia jatetxean, eta nahi baduzu gurekin etorri zer egiten dugun ikustera, guazen barrura. Sasoia jatetxa zabaldu gendun, orain dela 5 urte, obra barri bat egin genuen, dana barriztu genuen, eta urtea pasala, azkenean jarri naiz gerente moduan, eta hemen jarritzen dugu. Gure berezitasuna izaten da, izena dino moduan, epoka bakoitzean tokatzen dena. Ongoan epokan ongoak, tomatea, barazkia ditugu hemen urrean Urpilako herri politiak eta barazki itzelak, arraina berton dekogu, eta gero menuak ditugu. Menu txuleta, eguneko menua, eta astegutako menuak ere bai. Leku guztietako bezala ditugu, porque dakizune zuaitza, Gernikako zuaitza hemen berton dekogu. Urdaibaiko biosfera berton daukagu. Toki itzel eta poli baten gaude, orduen jente asko dator kaletik, kanpoko jentea ere bazkaltzera. Hori zerbieta, hasi ginen batzen maiak, eta aurkitu genuen maian, bezero batek idatzetako mezua da. Orduan ez genuen, eze polita ez da izer, da kuadro baten ipini genuen, da hemen, jenteak ikusteko, ilusioen doskun, eta hor dekogu. Gure historiak laburra da oraindik, eta orain erakutsiko dizuet, gure errezeta prestatu dizuguena, ia gustatzen zaizuen. Gaur prestatuko dugun platera izango ditzake, txipirio batzu parrilan, patata panadera batzuekin, txipirioen tinta pixkat, perezil olio bat, porrua frijitua, eta hau izango ditzateke, bilbaina saltza egiteko osagaiak. Izango ditzake olioa, perezila, berakatza eta arroz zuria. Eta limoia. Lehenko eta baina ingo duguna da, txipirioiak hartun, jarri bandeja batean, eta botako diogu gatz pixkat eta olio pixkat, eta ostean joango dirateke ja directamente parrillara markatzera. Itxiko ditugu pare bat minutu, eta gero joango gara pixkanaka mugitzen, markatzeko pixkat parrillaren forma. Txipirioiak amena oso arrain ezaguna da. Orduan, guk aprobetxetan duguna da, daukagun medioa, da eskenian da parrilla bat. Guk erabiltzen ditugun platerak gehien bat izaten da parrillari jugu ateratzera. Orduan izaten dira bai txuleta, entrekotak, herri solomilloak, makella plantxan, hau da gure izango egiteko bat. Behin da txipirioia plantxan pasatuta gero, aprobetxatuko dugun beraren beroa eta bandejan dugun jugoa egiteko ja bilbaina refrito bat. Jarriko dugu olio pixka gehiago, ondoren limoi pixkat, ardo txuria, da txiko dugu pixka bat alkohola gentzeko. Ondoren falta zaiguna kondimento bakarra izango ditzake berakatza. Eta bukatzeko perezila. Parrillatik atara eta platerean jartzea. Jarriko genuke tipula potxatu pixkat, hogi tosta bat, eta hogi tosta horren gainean jarriko ditugu lehen egin ditugun patata panaderak. Ondoren jarriko ditugu txipiroiak berriroz bilbaina saltza hau, parrillaren eman eta pixka berotu. Ja behin berotua daukagunean, jarriko dugu txipiroi gainetik. Kolore estatea pixka platera, txipiroi tintarekin. Platera bukatzeko, jarriko dugu porru frijitu pixkat. Eta horrela, bukatu zate ematen dugu. Bueno, Joseba, bukatu gure platera, txipiroi parrillan. Espero dugu gustatzea, zuri, ikusle guztiei, eta agur bero bat, Gernikatik, sasoia jatetxetik. Venga, agur. Agur.